lagunak gira barko zen, mustraka laster asiren, pastuala dugu aipaturen, hortako gia egun heben. Adiskideak, ez osko pastuala aipatuko dugu. Urratz kolektiboak deitzen dena. Xantza izan dugu, ohore ere bai, azken mustraka orokoraren segitzeko gomitatzen zutiet behaz, taula gainean igaitea. Kampo ala detzen behitzutugu, zure ez izenez, beraz eskerik hanitz gurekin juntaturik, 2025, beraz, urratz kolektiboa muntatu duzie, eta berezitasun batekin, untxalaz usu idazle bakar bat beita, bena aldiuntan, zu eta beste lagunekilan, aritu zizte, horren egiten, beste pario bat. Bai, hoizean, etxamun elkartien nahia. 2020an abiatu ginen, gogozkatzen ze pastoal mota emaiten ahal gynin aurtenko. Eta hor, etxamun elkartian gazte hanitz sartu zien, eta gazte hoien nahia zian Euskal Herriko historia ezagutu, nunbait, bena betaik julian zen historia bat. Eta hola da abiatu aurtenko geia, pastoal geia, eta, gehi, bena hoiek nahi zien, zerbait berezi. Eta behar zien, nahi zien parte hartu ebai, bai idatzian, eta bai teatre jokian. 1, 2, 3. Parfait. Hor eskibatzeko, 7 lagun izan gia. Ordin, hatxarrian nik dut pastoal bizkarrezura asmatu. Geo emendatu dugu eta gaiza kambiatu eta hene irritzien abea. Geo, 6 idazle gazte abiatu dira ondotik, inbea zutien jelkaldien idazteko. Joanes, Otxanda, Jon, Lori, Peti eta Xaxi. Eta pastoal hoi urratz kolektiboak aipatzez eta azken hiutan hogei urtetan, nula ez bestegi jazegin. Pastoala dizkidia gaur zutiegu agurtzen gue ikustera jinik gogo bihotzez eskertzen egunko gehi behia da azken txei hamarkadetan zankaka kolektibuen ekarpenak gizartian hildo hortarik dabila gu esuzet bikotia urratz kolektibuetan igaran bizi guzia. Oai pastoal zaliak, abia algarekilan,
amaiur eta argiren, biziaren urratsetan. Amaiur eta argiren, biziaren urratsetan. Jean-Louis Davanek be pastoral batetan, eta hua dut nunbait referentzia bat enetako, Sibeuko makian hor egin zian. Sujeta, fikzio bat behitzen eta Jean-Louis asmatu zin personai bat. Hatxarrian, hoi aitortzen ahaldut, pentsatzen nuen behar zela suje bat ezai bat eta zentakez emazte bat. Eta gaztek hor errantzeiten ez guk nahigo dugu sujet bakar baten partez zentakez bi edo hor sujet bat horro amini bat zapatzen dina eta emai beha idena hor ez, etordin, bikote bat zaigunin. Hola da, talde lan bat izan da beti. Aina ez oizko pastoala dugu aurten urrats kolektiboak deitzen dena, zea erregentetako bat zirazu, hiu ziste, zer seditzen duzu zure baitan lehen notak entzunikan eta arizaliak, akturak jiten dielaik. Lehen notak entzutez beti ber emozionia duzu. Pastoala egiten duzulaik edo publikuan zielaik, beti emozioniak zue xabela minde bat hartzen dizu. Horren egiteko, hiu erregenta handele ziste, normalki erregenta bat bada, taulen gainean dena. Aurten ez, hiu ziste, bena zaituztegu ikusten. Ordin, gibeletik manatzen duzi edo nula? Gu gibelin gututzu, hor oihalen belzen gibelin, jarraikitzen dizugu eta mini bat laguntzen dizugu. Hiuek algarrekin parkaloan hoi eman dizugu, beti testua jakurri dizugu algarrekin. Pentsatu dizugu ze giruan nahi gunin eman jelkaldi bakotxetan, eta gehu mugimentik asmatu ditzugu. Ezen ezpaitie oizko batailak eman dezagun hortan ere ziena da aurtengoa. Bai, horro asmatu ditzugu, batailak ebai eta emazten jelkaldien ebai nahi ginizu jakutsi emazten borroka eta hortako bideoak sogintitzugu, argazkik sogintitzugu, errealitate Julian izateko. Haikuan eba forest, ezain ahi fujin puntan. Orain arte antifascista! Hasi dizugu dila urte bat, jelkaldi bakotsak egantitzugu. Tauladan aizarekin isiatutitzugu, artetaik kanbiatu. Hiruen artian zer ekarri daizie eta prezeski hiruen artian horren eta sortzeko. Sustengu habo pentsatzen dit kargien emaiteko adibidez aizago zuzun hiu izatia. Eta ebai, sustengu ebai ekarten dizuzen eta lan pesu eder, mena pesu amini baduzu eta agogor ebai. Ikastola sortzaliak diraen bat azikinak, ez ditie batxaratzen zien kalapitaratzak. Guretako ikastola, da hauren heri eskola, bare oroen badakigu, eate horiz eskola. Egiazko euskarara, etxen hobeki ikasten, murgitzia baizik ez du, aho idatzia lortzen.
euskara, ziek nahi alez nahi, da sortziren ikastora. Adiskideak Barkoseko satan birekin gaude orain, eskertzen zuti eta guekin bat eginik, satanek badute zera rol berezi bat edo papela berezi bat. Erren nuke zu batila bi funtzio, lehena duzu dantzatzia pastualin, eta bigarrenik duzu pastualin tratatzukzien gaien kritikatzia, mi gaiztuak izaitea pixkat. Antzesten duzi, ere bai aktura bezala, zerbait berri ere bai bada. Egia, azken urtetan satanak emanik ziela usu bermanean, taulada gainin, erritmo zehatz batekin eta hola. Eta hor uste dit, nahi ziela mini bat hoio kambiatu eta justoki mihi luze hoien harrapantatzia beste manea batez, eta habo antzestuk justoki. Rakau, kokot! Hau dugu bostaiua! Ipar edo hegoatik beldur eta herriua! Iparian, Algeriko gerlaren onduamenak, golismak, betzitinkago, etxekitzen herritarak. Vive la République! Giro beltzilhün hortaik! Ezitz! Büyaltxatzea! Kasu herritarrer! Ezutzia tzartzea! Eta dantza pastoralaren zutabe ardaz importante bat da ere bai. Gu Barkosen badiagu dantza eskola bat, ordin fenetakoa, nik me harro gutuko hai dantza nahitzia hor Barkosen, Barkostarrekin, jente 2000 pertsona nahitzinin. Eta bai, enetako puiz igarri kontenuz horren bizitzia eta... Arrunt, eta en ustez Sibotar kultuan dantza izigarri important da, eta en ustez important duz iakastia jenter Barkosene dantzak jaunten dila, eta ondoko belanaldia ere bai transmititzen dugula dantza hoi, eta jan behar dila. Lori, pastoral berezi honetan, emazteen oldartzeak badu importantzi bat, Euskal Herrian gertatu zena ere bai, egunko kontekstu honetan, nahi izan duzie, nolabaiteko omenaldia egin, orduko emazteaier, 60ko hamarkadan, 70ko hamarkadan, txutitu ziren Euskaldun emazteer. Bai, hoi duzu, untsa egan duzu. Nahi izan dizugu mesu bat iganazi beste mesien artin, nahi izan dizugu emazten kargi azpimarratu eta borrokatu diena entako untsa altxatu, pastoral hortan ebai. Ezen garaitzaileak ziren, emazten dretso orok ez ziren rekonozitiak, abortua ere bai aipatzen duzie. Hori guztia pilpilean zegoen orduan. Bai, segur, emaztentako ez duzu bat aiza izan eta ez duzu guano aiza bena egia denbo hartan beharri zumaitek ebe koazia hartu dizi altxatzeko eta oldartzeko plantan ezaik izan dien gai zerbuz eta egunko egoera la heltzeko guk aizatartzun habo ikendetzagun eta xantza ukendezagun emazte gisa bizitzeko aizago. Emazteak askatu, herria, emazteak askatu, herria, emazteak askatu, herria, emazteak. Eta hor ikusten da beraz Hendaian mobilizazione handiak izan zirela Euskaldun errefusiatuen alde eta baita ere eriotz zigorra aplikatua izan etzedin orduko militanter. Eta
ikusten zen, azkenean, bazela askatasunaren aldeko borroka, emazteen eskubideen aldeko borroka, euskararen aldeko borroka ere bai, ezen emazteek iparralde juntan ere bai, papela edo rol importantea izan baitute besteak beste, Claire Noblia dit gogoan, sehaskaren kasuan, ordin, hainitz izan dira beraz. Bai, ikusten dizugu pastoalin emaztek ebai lekia hartu diela gizonek bezain beste eta egiazki gaizak kanbiatu diela eta emazte hoiek esker Claire Noblia bezala egiazki urratxak aitzina eginik izan dira bai. Abortu kontrazepzioa dingaben baimen, zien garaian bildu legeen aitormen, emaztiek boroka nukenik sinesmen, jabazik izan dena galtzerik da omen, jabazik izan dena galtzerik da omen. Emazte izan egne, eskul jaize batek, ekarten dutxune. Erne eta emazte, biz dezagun oroet, kontzientziazte. Erne eta emazte, biz dezagun oroet, kontzientziazte. Argik eta Maiurrek ohai bat egiten dute gurekin, eskerrik anitz beraz. Jakin nahi nukezu, pastoral untan aipatzen direla, Iroeko hamarkadatik landa, erriunek eman dituen urrats kolektiboak. Eta erriak bere burua nolabait eraiki du, ze... Mugimentua nitzei esker lorpenak izantzuk arlo desberdinetan, adibidez hezkuntzan, ikastolen sortziaikin eta ondotik ezagutu din garapenaikin, egun ikasle hanis behitia ikastoletan, eta kolegio eta liseo sortu behitae. Geolaboantxan arloan sindikatu sortu duk, euskal sindikatu, eta kulturalkie EHZ eta festivalak eta hoiktuk izan dian lorpenak. Zuk nola senditzen duzun hau gizia? Nola senditzen, erraiten aldutan aduz hami bat, katxinetanik hami bat, begarrai eta urratx kolektibo horien fruitia gela hami bat. Guait eta amak laboritutzu, elbe hilotuk, ikastolatik igangututzu, eta fet hami bat, gue bilbidia eta gue fritua gututzu urratx kolektibo horietaz. Untsalaz, normalki, pasoal batin sujet bat bada. Bena, erran daiteke, nik uste, ziak ere sujetak zireztela, zen eta Argik eta Maiurrek pasoalan denboran bizitzen dien gertakaiak bizitzen dituztelakoz eta partaide dira. Pastoal hortan, sinpleik erraiteko, Maiur eta Argik hami bat hai gorrian representazioa emaiten dizi fizikoki, eta segitzen dizi jeikaldiz eta urrentzian agarreki kanto bat emaiten eta urrentzen eta tragedia bezala, zuk erran dizu bezala, eta porta suietik elkitzen hil bezala. Oai behar dugu jakinuken, lekukoaren igaiten, aitunen, aitek utzi deikien, altsoraren transmititzen, lurraldia euskara kultura, haurara haure ropaitzen, gur euskal militante makila, aitzina erraman dezen, aitzina erraman dezen. Sofi, zutugu koruen zuzendaia,
Egan dezake, kantu kolektiboak ere bai nolabait kantatzen direla, garaikideak, bena ber musikatuak, nagusiki orduan Monzon eta Eusko Gudariak, Landarten kantuak, nola moldatu zia? Ce sont des chants que j'adore, donc c'était une fierté de pouvoir travailler ces chants-là. Et c'était un défi aussi parce que ce sont des monuments du répertoire basque. J'avais envie de faire quelque chose, j'espère, de beau. J'avais pas envie de les trahir. Le public va sûrement les fredonner, donc j'avais envie que les gens se retrouvent aussi dans ça. Eta sorkuntzak badira ere bai, Jean Bordasarrek eginikoa, gero Artzainen kantua ere bai, botzak, ahotsak kanbiatu dira, baina kantuak ere bai, eta koru bat, abes batza ere bilakatu da pastoral baten korua. Oui. Zuk erraiten duz, atsagin hortikan abiatzen zinela ere bai. Oui, et puis il faut essayer de trouver le juste milieu entre ce côté bacha qu'on avait avant et que les gens aiment encore. Donc il faut garder ce côté, voilà, vraiment les voix pures, les voix d'hommes. Et j'aime beaucoup aussi, moi je ne dirige plusieurs chœurs d'hommes, donc j'aime bien aussi ça. Et la place des femmes aussi, parce que les femmes, elles apportent aussi une autre couleur, une autre douceur qui est très intéressante aussi. Donc là aussi, il faut jouer entre la tradition, entre ce qu'on fait maintenant aussi. De formation classique, j'ai fait davantage de choses à 3-4 voix ou des choses comme ça, et je reviens à des choses un peu plus simples pour justement essayer de mettre en valeur tout ça. Oreka bada. Bai. Mil esker, zinez. Mil esker zuri. Bai. Uraz batez gibelegi, hobeki aitzinatzeko, laborantza laida gazte, imearen jelkarazteko, ofizioen eraren, lekiarat altxatzeko, amestu erien luzaz, bizirik etxekitzeko, amestu erien luzaz, bizirik etxekitzeko. Patrik, pastoral baten egiteko herri batek egiten du. Hau da magia. Agian bai, haurrak bai. Ordian, aizaletan jutan hoita hamabost. Aizale, gehi haurrak, gehi sonu egiliak, gehi dendaiak, edo dendaisak, eta gehi laguntzale guzik, berrehun bat edo berrehun eta hogei laguntzale egiten du, bai, herri bat. Erraiten dian bezala, herri bat biltzen da pastoral baten eskentzeko. Ziek, apepres zenbat jente guaitatzen duzie? Ezai dutugu 2000 eta berrehun leku. Eta pastoala nahi dugu eman hiualdiz, heltzen magia hiualdietan betatzea ederki dukek. Eta kontent. Hauzien xaria. Bai, hoi da, espiantza dugu hiuen betatzia, mena dila hamabost urte heltu ginen holigitea, bi egunaz, bi gantiekin eta bat gaiaz. Egan daiteke, beraz, 15 bat urteren buian, beste pastoral bat itzorena ematen aldugula, jenter. Zentak ez. Geho, gaztekin, ez guekin. Mena zentak ez. Beraz, eskerrik hanitz zinez kanpo, eskertzen dut prefosta pastoralako aritzali orok, eta ala bukatzen da, urentzen da, egunko beden gure saioa, laster bat eginen dugulakoan nagoan artean untsa bizi, izan untsa, adio. Ez egin biharen da dira, bestetai geroaren giltza, eskian aruskal makila, uratxez uratxaska hitza, gaikitzeko euskal herria. Ez egin biharen da dira, bestetai geroaren giltza,
Uratxez uratxaska hitza, jaikitzeko Euskal Herria. Uratxez